Eta gazte tximen luze hori zein da. Etxean lanik ez eta auzoa gobernatzen, Mari Petral Perutxolin dira ibiltzen. Etxean lanik ez eta auzoa gobernatzen, Perutxolin Mari Petral mundu konpontzen. Badugu kontua eta zekina ala esango luke Mikel Pagadika entzun da. Herri itxi, galdetzeko lotxa gutxi. Herri txiki, herri itxi, hori dio kantu honek, Jose Mari Anduagak musikatuta, Juan Martin Elespururen hitzekin. Herri txiki inpernu handi esapide hori ere bolo-bolo dabil, ETV bateko saioa hasi zenetik. Herri txikiek ezer honik ez palute bezala. Jon Muñoa, kaixo. Egunon. Zu zera indarra, herri txikikoa, eta Euskadi Irratian sarri entzute zaituguna. Topiko asko aldago, herri txikien gainean. Ez dakit, ni egokiena naiz horri erantzuteko, uste dut denok ere erantzun diezaiokegula horri, ez? Nola ikusten dugun bakoitzak herri txikia eta zein den gure iruditeria, herri txiki bati begiratzen diogunean, eta topikoak desente daude, beste gauza gehienekin dauden, ezala, ez? Eta ez dakit, kanta hontan esaten dena ere hortik ere egongo da, baina ez dakit hori okerragoa den Salvadoseko txutxumutxoak, baino, ez dakit, hor ere Salvados, Salvamekoa, Salvameko txutxumutxoa, baino, baina hor ere, bueno, gizarte kontrola eta gizarte babesa askotan elkarrekin doa, seguruenik, ez da? Bai. Nori buruz jarduna eta nori laguntza eskatu abiak eskutik helduta. Hala ere, zuri zera indarra izan da eta bertan bizitzen segita askotan egite aldizute galdera. Nolaz ba, ez duzu herritik aldegin? Bai, oraindik ere badago jendea hori galdetzen duena, eta niri benetan harrigarria galdera bera egiten zait 2016 urtean, ez? Eta batez ere herri txikiez eta ari garenean, eta landa eremuko herri txikiez ari garenean, bueno, ezberdina da, Gipuzkoako Goierri, edo Bizkaiko Arratia, edo Arabako Lautada, edo Nafarroako Erronkari aldea, edo Xiberoako Barne aldea, ez? Esan nahi dut herri txikien artean ere, eta landa eremukoen artean ere, errealitateak ezberdina dira, naiz eta askotan kezkak eta antzekoak izan, eta egun ez dakit, Goierriko herri txiki batean bizi den bati, herri handiago batetik esatea, bueno, eta zergatik etzoazpa Beasaina, edo Ordizira, edo bizitzea, iruditzen zait galdera bera anakroniko xamarra dela. Bai, motza geratzen dela, edo ikuspegi motzeko. Bueno, Jon Muñoa etorri zaigu Aitziber Salinasek gonbidatuta Eusko Ikaskuntza datorren astean egingo duelako kongresua, Zerain Lab esperimentazio gunearekin antolatu duena, Gipuzkoako Foru Aldundiaren babesarekin, Aitziber? Herri txikien itorkizuna zaritzeko nazioarteko kongresua antolatu du Eusko Ikaskuntzak Zerainen, ostegunetik larun batera, eta landaremuko herri txikien garapenaz, ezaugarri bereziez eta etorkizunaz gogoeta egin nahi dute. Herri txikien komunitate harremanak izango dira ardatz, eta ekonomia garapenerako eredu berritzaileak aztertuko dituzte, besteak beste. Antolatzaileek azpimarratu dute landa garapenaz, literatura, herri politika, eta esperientzia asko dagoen arren, eskaxagoa dela herri txikiek berezko izan duten komunitate bizitza horren gaineko hausnarketa. Eta horri ekingo diote. Eta Jon, zuzera batzorde zientifikoko kide eta Deustoko irakasle ere bai, eta herri txikien festara Arantxa Hartza ere etorri zaigu. Herri txikikoa denez. Hori da. Ja, zerbait aporta dezakegun. Gainontzeko ok bezala. Bueno, Jon, Euskal Herriko esperientziak jaso bai, baina atzerrikoak ere bai, ezta? Herri txikien geroaren kezka ez delako gurea bakarrik? Bai, uste dut, herri txikien geroaren kezka batez ere, herri txikietan bertan, ez dakit, sustraituta edo dagoela, baina herri txikiak antzeko arazoak eta kezka dituztela, batzuk gizartean orokorrean diren kezkak eta arazoak, eta beste batzuk berariazkoago edo direnak, ez? Eta guk bai ikusi izan dugu urtetan zehar, ez? Beste herri txiki batzuetakoekin eta hitz egindakoan, eta bai hemen eta baita ere kanpoan edo gabiltzanean, antzeko tamainakoak eta izan daitezken eta naiz eta beste herrialde batzuk izan, eta naiz eta beste ingurune batzuk izan, askotan partekatzen diren kezkak eta hoiei emateko irtenbideak eta badutela elkarrengandik zerikusirik, ez? Eta orduan, bueno, galdera hoiei pixkat edo abiapuntu horri pixkat erantzun nahian eta hasi ginen kongresu honen ideia zoroxamarrarekin, baina ikusirik, bueno, zer ikasi dezakegu elkarrengandik, guk kanpokoengandik, kanpoko egugandik, eta baita ere, bueno, Euskal Herriko inguru
ingurune ezberdinetako herri txikietako jendeak elkarrengandik esperientzia partekatu eta ikusi batez ere etorkizunari begiratzea, hau etorkizunari begira egindako zerbait da, ez da nostalgiaz egindako zerbait, baizik eta zer ikasi orain arte egindakotik eta gure tradiziotik zer ikasi dezakegu, baina batez ere etorkizunari begira nondi nora joan gaitezke eta elkarrekin noraino joan gaitezke edo zer egin dezakegu. Eta jaio zerainen, jaiotzen da, zerainen abiatzen da, komunitate bizitza hori indartzeko lan izugarria egin duzue, lanean jarraitzen duzue, eta zer egin duzue, zertan ari zarete? Hor, ideia, kongresuaren beraren ideia etorri zen testu inguru batean, eta testu ingurua zen, Gipuzkoako udalerri askok, udalerri gisa 200 urte edo bete genituen duela pare bat urte, eta horren bueltan horren aurretik, ze ospakizun, nola ospatu zer egin, eta bardabar, izketari ginenean, atzera begira jarri eta esaten duen, hain udalerri, hain herri txiki batentzat, 200 urte udalerri moduan izatea, asko da, eta bizirauten jakin izango zuen egoera eta baldintza oso ezberdinetan, 4 mendetan zehar, eta aurretik ere bai herria bazegonez, orduan bihurtzen da udalerri, ez? Orduan, hortik jarri eta hasi ginen, da beste 200 urtean, hemendi 200 urtera bizirik egoteko zer egin beharko genuke gaur, ez? Piskat galdera, ez dakit, filosofiko edo existentzial xamar hortatik abiatu ginen, eta esan genuen, aukera politia izan daiteke hau, geratu pixka bat bidean, herri txikietan jende gehiegi ere ez gara, biztan denez, eta askotan egunerokoari erantzuten, da eguneroko beharrak eta antolakuntzak eta bakoitzak daukan bizimoduarekin hori uztartzen, nahiko lan izaten da, eta epe luzera begiratzeko bagian ez dugu behar den patxada hartzen, beste gizarte talde batzuetan ere hartzen ez den moduan, ez? Orduan esan genuen, zergatik ez pixka geratu bidean, eta pentsatu, eta elkarrekin pentsatu, eta elkarrekin partekatu, eta ideia hortik jaio zen, eta egia da, seguruenik puntu hortara iristeko, auzolanaren tradizioan azkeneko, 30-40 urtetan, zerainen da beste herri askotan, zerainen modelo batekin, da modu batean eginda, eta beste herri askotan, beste modu batean, ez? Baina egindako lan horrek, eta tradizio horrek, seguruenik gaur galdera hau planteatzera eraman gaituela, beste behar batzuk izan bagenituen momentu honetan, agian beste galdera batzuk planteatuko genituen bezala, ez? Horrela Zerain Lab sortu zenuten? Zerain Lab sortu zen pixka bat galdera hoietatik abiatuta, ez kongresua bera antolatzeko, baina bai galdera hoiei erantzuteko, eta pixka bat hausnarketa eta esperimentaziorako gune moduan edo. Nik uste denuelako hausnarketa beharrezkoa dela, baina baita ere eskalagatik esperimentatu daitezkela herri handiagoetan edo hirietan esperimentatu ezin daitezkeen gauza batzuk. Izan adinekoen zaintzari begira, izan beste proiektu komunitario batzuei begira, eta bar. Orduan Zerain Lab hortik jaio zen esperimentazioko gune bezala, berrikuntza soziala herri txikietara eraman nahian, eta ez dena eta ez da gutxiagorik ere zerainen egiteko eta zerainen bultzatzeko, baizik askoz gehiago funtzionatzeko modua bezala eta gizarte berrikuntzaren behar hori herri txikietan ere aplikatzeko ideia hori zabaltzeko eta hazi hori ereteko, gure hazitxoa ereteko asmoarekin, ez? Eta hor, 3 arlo jarri genituen, batetik herri antolakuntza, komunitate bizitza lanildo bezala, bestetik ekonomia, azkenean herri txiki batean bueltan ere, landa eremuko ekonomia bai, baina beste ze ekonomia berritzaile egon daiteke, ze ogibide eduki dezakegu herri batean, ze ogibide behar dira, naiz eta denak hortik ez bizi, eta herrietako edo inguruneko industrian, eta zerbitzuetan eta lan egin, baina herri batek pentsatu behar du bere etorkizun ekonomikoan ere, ezta? Eta bestetik, ingurunearekin nola ze harreman izan, ez? Ze harreman izan natur edo landa ingurunetan dauden eremuak dira gehienak herri txiki gehienak, jatorriz behintzat, orduan nola gure basoekin, gure mendiekin, gure soroekin, gure zelaiekin nola ze harreman izan behar dugun, eta hor ja mugikortasun kontua sartzen dira, energia kontua sartzen dira, eta barra. Piskat, esparru horiek hartuz, esperimentazioko gune bezala, sortu genuen elkarte hau, eta horren bitartez edo bultzatu baita ere kongresu hau, eta nola ez, Eusko Ikaskuntzaren laguntzarekin. Badaki momentu honetan, Zeraingo egoera nahikoa arantzatsua dela, eta ari zaizkigu WhatsAppean pilatzen mezuak Zerain Lab nolabait ere udaletxearen paraleloan sortutako zerbait ote den, eta bertako kultura elkartek eta egiten dutenaren kontrola hartu nahi duten, baina ez dugu guk ikuspegia Zerainen bakarri jarri nahi, Jon, gero erantzun nahi bali badiozu WhatsAppeko galdera sorta honi erantzungo diozu. Esatera ninduan ni, Jon, zuek Zeraindik bultzatu zuen kongreso eta hasiera batean esan duzu ideia zoro bat gixera sortu zela, baina itxura denez arrakasta izan du, erantzun handia izan du, eta jendeak badu interesa herri txikien etorkizunaz hitz egiteko, hausnarketa egiteko, ja partaide askoren erantzuna jaso duzuelako, ez?
Bai, kongresuan guk garbi geneukan hausnarketa behartzela, baina batez ere topagune bat izan behartzuela, eta herri txikietako jendeari, zer esana eduki dezaken jendeari eman behar zitzaiola hitza, ez? Eta pixkat ikuspegi horrekin edo planteatu da, badaude modulo teorikoagoak edo, baina gero esperientzia asko Euskal Herri guztikoak eta kanpokoak ere bai, eta planteamentuan gainera da nahiko kasuak eta azaldu, eta gero partekatu eta solasaldi. Ikusi dugu 15, Euskal Herriko 15 esperientzia bederen jasoko dituzula kongresuan, eta atzerriko 2 ere bai. Hori da, eta gero beste modulo teorikoagoetan ere batzuk badira esperientziari edo lotutakoak. Eta orduan, bueno, nahiko esperientzia eta kasu asko edo batzeko moduko zerbait egiten saiatu gara, eta horri lotuta baita ere, talde lanean eta hitza emanez protagonista izan behar duten hoiei, larun bat goizean, kongresuaren amaierako egun horretan, goiz guztia izango da taldeetan lana egiteko, etorkizuna irudikatzeko eta etorkizuneko erronkak eta elkarrekin lantzeko, eta ikusteko hortik aurrera, elkarrekin edo zer egin daiteken. Entzule bate berea kontatu nahi dugu, eta dio, ni hiri handi bateko izanik, 300 biztanleko herri txiki batean bizi naiz, eta argi daukat hemen dagoen bizikaliade handia dela. Eta herria bizirik mantentzen duena eskola da. Herri eskolek herri txikietara bikote gazteak erakartzen dituzte, eta horre baimentzen du, edo albidetzen du, herria bizirik izatea. Gauzak auzolanean egitea eskatzen du herri txikiak, baina horrek askatasuna ere ematen du aldi berean. Islarien artean ikusi dugu Jaime Izquierdo Ballina, Espainiako idazle eta Espainiako mendi udalerrien elkarteko aholkulariaren koordinatzaileak azalduko duela, herrira nola itzuli atzera egin gabe. Herrira itzultzeak atzera egitea aldakarze, izeburua bera irakurrita, ala dirudi planteamentuak? Bueno, hor uste dut provokazioa badagoela Jaime Izquierdo landa garapenean erreferente da Espainia mailan eta berak asturiarra da, eta asturiasko kasuan lan asko egindako da, eta provokazio puntu batekin uste dut hori jarrita badagoela, baina bere tesia noski justu kontrakoa da, ez? Eta, azalduko du zergatik eta, baina gu garbi daukagu ez dela atzera egitea, baizik eta seguruenik atzera begiratzea aurrera egiteko, ez? Erronka ez da makala 15 esperientzia, Europako 2, egin daiteke radiografia orokor bat herri txiki guztiak batuko dituena, edo ezaugarri antzekoak aldituzte herri txiki guztiak. Ez dakit, hori, kongresuaren ondorioetan ikusi beharko genuke, ez? Radiografia komuna egin daiteken. Gure hipotesiak dio, kezka eta arazo batzuk antzekoak direla, egoerak ezberdinak izan arren, ez? Baina hori gero ikusi beharko da, baina seguruenik antzekoak edo berdinak ez izan da ere, elkarren handik zer ikasia seguru badago, eta esperientzia horietatik ideiak hartzeko eta estimulatzeko aukera ere egongo da, ez da. Auzolanaren aipatzen zuen entzule honek, zenbat lagun hariko zarete auzolanean kongresu egin alizateko? Jada, ari garenak herrian bertan, 50 bat lagun bai, eta gero hortik aparte, zenbait elkarterekin eta nola ez Eusko Ikaskuntzako profesionalekin eta denera hau egin alizateko 100 lagun ebentzat parte hartuko zuten. Da guk hasieratik argi geneukan halako kongresu bat egiten genuen ikuspegi honekin behartzuela izan eduki aldetik punta-puntakoa eta eduki aldetik profesionaltasun handiz egindakoa, baina kongresuaren bueltan zegoen dena auzolan hori aplikatu egin behartzela, ez hausnarketa bakarrik egin. Orduan ez genituela behar azafatoak, ez genituela behar cateringa, baizik eta ez genituela behar tasiak, baizik eta behar genuela auzolanerako jende bolondresa, ez? Eta modu hortara antolatuta dago, eta horregatik baita ere, auzolanerako hainbeste jenderen beharra, ez? Otorduak eta montajeak eta gauza guztiak egiteko. Itxura aldatu egingo da, zerain? 3-4 egun horietan herritxiki izateri utzi egingo dio neurri batean. Zerain bera ez dakit, Elizan egingo da, eta Eliza bai bizkat itxura aldatuko da. Elizan egingo da kongresua. Bai, hainbeste jende sartzen. Kabituko zarete, bai. Betekada desente hartuko duela ematen du, orain arte apuntatuta dagoen jendea ikusita, eta hantxe egingo da. Bai, bukatzeko hori galdetu nahi genizuen, ostegunetik larun batera kongresua, norbaite joan nahiko balu, non begiratu dezake, izena eman beharra dago? Bai, izena eman beharra dago, debalde da izena ematea, baina antolakuntza aldetik eta ez dago kongresu guztirako eman beharrik, baizik eta blokeka eman daiteke, otorduetarako, lolekurako erraztasuna jarri da eta bar, eta informazio guztia Eusko Ikaskuntzaren webgunean dago, eta izena ematea ere, bertan internet bitartez egin daiteke, eta norbaitek internet bitartez ezingo balu, dei dezala bai Eusko Ikaskuntzara, edo bai Zerengo Turismo bulegora, eta hortik egin daiteke. Bestela guk zubilanak ere gustora egingo ditugu. Jon Muñoa, eskerrik asko, Zerain Laben izenean etortzeagatik? Zuei, gonbidapenagatik, eta hemendik aldarrikapen bat herri txikien etorkizunari buruz, eta baita ere, gonbidatu herri txikietako guztiak, eta bestela ere interesa eduki dezakeen jende guztia, eta gero ondorioak eta plazaratuko dira, eta jarraituko du eztabaida. Aitziber Salinas etorriko zaigu 15 egun.
Amaika ikusteko jaio nintzan ni. Gizona beste batekin eidabilzu, ez da izango beinke, pentsaizu. Andreko itaua, alaba, porrero batekin, kalean ikusi dabe kriston balantzekin.